Kaixo Euskal Herria! Arratsaldeon Bilbo, zen modu zaudete? Ba ikus dezakezuen bezala, hementxe gaude Altzaporruko kuadrilla guztia hondartzara etorrita. Hainbeste lan egin eta oporrak behar genituen eta etorri gara. Hondartza paradisiako honetara. Ai, eguzkiak hain goxoki berotzen du. Eta olatuek alako doinu erlaxante egiten dute. Ez Euskal Herrian bezala, han honezkero guk utzitako eskiak beharko dituzte. Eta izilik egoten ez bezala esingo dugu lasai egon. Mesedez utzi atxeden hartzen. Arrazoi duzu, Mirri. Ez dut kolpe santurik joko. Lagunak sentitzen dut. Aloha, Hawaii, aloha, Hawaii. Manuel nigoa. Euna etortzeko. Hemen etzanda egun osoan, igeri egin, bapoian, eguzki hartu. Arratxo itxiribitone, aurki geudek hemeni, kakusaidik gabe, eta lurrupinen trompetatik urruti. Mirri, lurrupin esan dezu. Non demontre sartu da lurrupin? Nik azkena aeroportuan ikusi nian. Barkilo goxorik nahi. Hala, hemen dator gure lurrupin, baina zertan ari aiz, motel, zertan ari aiz? Lanean, esan lauzu ikusten, barkilorik nahi? Zergatik ez duzu baino jantzia jazten da gurekin etzaten? Ezin dut, isiar, trompeta berria erosi nahi baldin badut, udara hontan lan egin beharko dut. Tira, isilik egon adi eta utzi lasai eta gustora atxeden hartzen, mesedez? Haizu, hori da humorea. Barki, barkilo goxo-goxoak. Barki, barkilo goxo-goxoak. Barki. Aizue, ba niri pena pitxin bat ematen di lurrupinek, Gu hemen alperkarian etzanda eta bera lanean. Txiribiton, emango aldidak krema pixka bat bizkarrean, erretzen hasi naizela uste dut. Tira, Txiribiton, ematen badidak zera izozki berri bat erosiko dia, nahi du? Tira, Txirri, nik emango dizut. Krema? Krema? Aixuen, baldak izue solortuko esuen horrela? Inguruko euri eta eltxo guztiak ona inguratzea. Hoize, ona etortzea dana. Arrazoi duzu, gainera hemengo euliak ikeragarri handiak dira. Aizu, baldak izu ez ere kartzen duen horreko gora? Laneko kontua alda? Bai! Horren ez dira jakin nahi. Zer? Euliak oso kanta politia da gainera? Horixe esanen izuen, ba. Ona etorri giren ezkerotik ez dugula abestu. Eta ni bintzat gogoak irrikitan nago. Abestu horixe bida, hainbeste denbora etzan da egon ezkero nola geratzen segune. Piskat, ez natzeko bai, ondo etorriko zeidak abesti bat, Primeran. Eta ni bitartean bainu bat hartzera noa. Orduan ze, dena prest? Prest! Ba, musika! Ere
batean, azkenean guztiak, oinak itxatxirik, bertan gelditu ziren, ase eta hilik. Aizue egia esan da, abestu eta gero berriz jarnez puntu-puntuan, eta prest nago, ja berriz etzateko eta alferraren egiteko. Aizue, haze bapateko eguraldi aldaketa ez da? Honek Euskal Herria dirudi? Bai, nik uste nuen, hemen beti eguraldi hona egitezuela uste nuenik? Openas, zerua ere ilundu egin duke? Lasai, badakitze izango da nau. Eklipse bat! Eklipse, edo eklipso ere esaten zaio. Ze eklipse eta ze eklipse ondo, ez da bitiok olatuak ikusten. Hau galerna du motel, galerna! Galenpernak hemen. Galerna esan diat motel, galerna, enbata! Guazen babesera, azter gainera, guazen! Eskerrak, galerna indartu aurretik aurkitu zaitudan, bestela... Bestela zer? Galerna oso arriskutsua izan liteke, ez da jolaserako kontua. Ai, jolasa! Iziar gogoratzen alduzu zein ongi pasatzen genduen altzaporruko lagunekin jolasean? Bai, gogoan du, bai. Aizu, zuk uste hor ondartzan topatu ditugun Bilboko lagun horiek jolasean jardu nahiko luketela? Nik uste dut egiten duen eguraldiarekin, baietz. Bai, deituko aldiegu. Tira. Bai, badatu zela jolaskideak. Kaixo, arratsalde, ongi etorri. Ze moduz hemen oporretan ondartza paradisiako honetan? Ondo. Galernak harrapatu zaituzte? Ez. Ez. Aizu baino zuek, hemen oporretan zaudete, baino zuek nongoak zarete berez. Deustukak. Deustukoak eta izenak nola dituzue? Izaskun eta Meritxel. Izaskun eta Meritxel. Eta zuek bolotan inoiz jardun altzarete? Ez. Bueno, bai, ia gaurkoan zelan jarduten garen, bai? Ia batxola handi bat bikote honentzat. Eta ia nire ondoan ditudan beste bi jolaskide hauek, nongoak diren? Ia, nongoak zarete? Deustukoak. Deustukoak eta zuen izenak? Irati eta Mari Carmen. Irati eta Mari Carmen. Irati deustukoa da, eta Mari Carmen, nongoa zara? Ondarrutarra. Lurrupinen lenguzu bat bezala. Bapoteak jaurtikitzeko prest? Bai. Bai, ondo bazkaldu duzu? Bai. Bai, tira bai, xiar, nahi duzu Badenon prest bagaude, goazen jolasera. Guazen jolasera. Bueno, prest bazaudete, bikotarekin hasiko gara, lanean beti egin ohi dugun legez, eta Izaskun prest, Meritxel ere, aurrera ba! Hiru kolpetik! Beste hiru kolpetik! Hiru pilotatxokin, 7 bota dituzte, 4 pilotatxo! 5 pilotatxo eta 8 pote bera! 6 pilotatxo, 7 pilotatxo eta 9 pote bera, 10 pote bera! Lau gelitzen zaizkie. Bai, ez, 5 geratzen zaizkie. Orain lau. Hiru, lau, oso. Ongi, ia Meritxel. Ongi. Bueno, hiru bakarrik geratu zaizkie lortzek eta txalo handi bat abikatuarentzat.
Beno, bebikotaren txanda orain, Mari Carmen prest, Irati ere, bai? Nahi duzunean hartu pilotatxoa eta ekin! Aurrera, osondo Irati! Mari Carmenek ere, bota du! Baina ikeraz birrizko pilar hori dira, baina hori zer da, hori? Osondo! Mari Carmen ikusten zaio Bai. Bueno, Ala, ba! eta barrukaldeko kezaldeu indarriko. Kasu ontan kostaldekoa! Haitu berdienak, Bueno. Osondo! Bikain, lau bakarrik eratzen zaizkitzu, Epa, iru, abestia bezala, empate, borobila, txala, hondi bat ikote honire. Ta zatozte nirekin, gero arte lurrupin. Zatozte. Bueno, hemen guk ez dugu irabazlerik izaten galtzailerik ere ez, baina gaurko kasuan oso garbi geratu da, denak berdin, hiru erortzeko bi kasuetan. Zer moduz, ongi? Bai. Bai, ongi pasatu duzu, hemendik aurrera ezin esango duzu bolotan beinen jardun etzarenik, ez da? Gaur behintzat jarduntzara eta bikain. Bueno, zuek ere, Irati, Mari Carmen, txala handi bat nahi dut beraientzat eta datorrela lurrupin sariekin. Hona hemen, diplomak eta oroigarria bat, gutaz gogoratu zaitezten noizean behin. Osondo! Epa! Apa Irati, osondo! Beno, lagunak, mil esker etortzagatik eta nahi duzunean badakizu gure altzapruko ateak irekita daudela. Txala handi bat bikote honi, nahi duzun arte. Agur! Arte! Lurrupin, momentuz ezingo dugu ondartzara joan, Eguraldi zakarra dago benetan. Eta martxa honetan, ondartzan dagoen jende guztiak ospa egingo du. Eta ezingo dut barkilo hori saldu. Zu lasai, bururatuko zaigu zerbait. Baina barkiloak ez baditu saltzen, ezingo du nire trompeta berria erosi. Ez kezkatu gaineranik zu alaitzeko badut zerbait. Sorpresa bat? Bai, izugarria gainera. Emaidazu, Azkar, emaidazu. Ez da ematekoa, ikustekoa da. Ikustekoa. Bai, Txanek bideokonferentzi berri bat bidali dugu. Txan, eta nora joan zaigu oraingoan? Adi. Oh sole mio, tu parga cento, oh sole mio, tu cual mi al vento. Ze, txuguna, Jontxo haze italiarrera daukan. Bai. Italian nago esan duan bezala, Venezian. Zehazki, Venezian, bai. Eta gure arrantzalei hemen gondoleroa ditzen zaie. Gondoleroak hoi da, gondolan ibiltzen dianak. Jontxo, jende jatorra eta bertako gondoleroek horrelako bitxikeria erakutsi diate. Adi, bakarrik bi kartakin egiten den joku, bitxia, sandeun bezala behitu, Alde batetik, karta arrunt bat, behatzeko, irusta. Aurretikan beltza eta atzetikan bizkarra gorria dauka, bai. Eta bigarren karta, Jontxo, bigarren karta txarto dago. Erabat xuri-xuria da, bai aurretikan eta baita ere atzetikan. Baina, adi, behitu, Behitu bizkar gorriari. Adi, bat, bi, eta... Jontxo, oain, bizkar gorria, karta txurian dago, eta karta beltza, bizkarri gabe gelitu da. Berriro, behitu. Xuria, buelta mango diogu, eta... Eta oain, bai. Oain, karta beltza, bizkarra txuria, eta karta xuria, bizkarra gorria. Oh, sole mio! Bueno, lagunak, gondolan ibiltzea noa, beraz, urrengo aste arte, agur! Oh, parka txento!
Ez. Ez. Eta ez. Zer. Música. Tilín, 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 tilín. Música. Música. Moggy, Moggy! Oh, oh, la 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 la, la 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 la. Ah! La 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 la. Shh! Ja, ja, ja. Ah! Música.
Itziar, eskerrak galerna pasaden. Nik behintzat susto galanta hartu dut. Entzuna alo txigitan, abek aizerik kaulenarekin ere isu hartzen diate belaxe, Gubiok adarkibili gaitu guretan plisti-plasta, Zer? Baina, erotut altzaudete. Baina, galernarekin ezin da uretan sartu, hori oso arriskutsua da. Arriskutsua, nire bigarren apellidua duk, Etxedez. Txigiton eta biok, windsurf egiten gaitu gaituk. Txirri, ez zaite sutu. Handikerietan ari dirata, badakiz ez zautzen dituzu. Piskar. Aizue, baina egongo altzarete geldi. Ondartza denona da? Nahikoa, beti kejatzen, kontxo. Itziar, aukera ona izan da ondartzara etortzea. Honelako ondartzuriko, ondartza maigabe hauek, janari ona, eguraldi epela, imaginatu, eskiatzea joan izan bagina, egundoko hotza pasako genuen. Hala da, bai, hala da. Txirrikola eta patatak. Oso gutxi gelditzen zaizkit, azkenak dira, txirrikola eta patatak. Lurrupin, emaidazu txirrikola, mesedez. Bai, oso ondo. Esker. Emaidazu niri patata zorro bat. Zori, azkenak. Eta beste gelditzen. Fresko dago, Lurrupin. Jo, eta patata hauek usain bikaina daukate egia esan. Itziar txirri, Lurrupinek kalitatezko produktuak bakarrik saltzen ditu. Txigiton egia esan da, hainbestarik eta egin eta edo, izerdi patxetan naok, freskagarri bat komentxaigu, ez da? Bai, Lurrupin mesedez marruizko goxokerik balduzu. Ez. Txiribiton, txokolatezkorik ere ez zait gelditzen. Eta patata prejitu poltsa bat? Ez, Itziarri saldu dizkiot azkenak. Sentitzen du Txiribiton, baina ura ere bukatu egin zait. Regalitxa, txiklea, ondarra, zerbait? Ez daukate zer, ez dena bukatu zait. Beraz, gero arte, lagunak, agur eta gero arte. Baina Txiribiton, egarriz eta gozo eziko gaitu zerbaitin berriago. Aizue, mesedez. Baina mesedez, goxez eta egarri ziltzeko sorian gaude, salduzu okupidarik gurekin. Zer diok? Egarri zamorratzen ari zeratela eta eguzkia gogor jotzen duela? Horitxe bai. Orduan, uretara? Hori? Zer? Esan duena? Freskatzeko modurik horrena zer da? Abestea, uretara? Eta ni bitartean, paellatxo bat prestatzera noa. Ikusiko duzu, Aurrera ba!
txanda. Bai, Ixiar, batzatoz gurekin nigeri egiteragoaz. Bera igeri egitena, eta txitone eta biok, uretan murgiltzera altxor galduen mila. Sentitzen du, baina Elbirekin hemen txegeratu naiz, eta gainera giro goxoa dago etzan dagoteko, eta paellari begirada bat bota berriot. Da gure superargina, Bide, kendu paretik, superzipristina, Manuel! Azkena, ipurdigizena! Azkena, ipurdigizen! Aizue, uste dut paella puntu-puntuan dagoela, eta Elbi datorren bitartean begirada botatzera noa. Ixiar! Nun sartu zara, Ixiar? Begira, Ixiarekin geratu naiz, eta ez da inora geri. Jo, mesedez. Aizue, Ixiar ikusen duzue? Ez duzue Ixiar ikusi? Ixiar! Nora joan da? Hortik junda? Aha! Junda hortik, goi. Badakit. Paella zaintzea. Paella zeko, xua benetan, zeko. Haizu, ikagarri maite ditut oporrak. Okorrak. Begira, ondartzan lasai egon da. Eta gero, eguzkia. Eguzkia nola gustatzen zaidan. Eguzkia. Bai. Eguzkia. Haizu, gaur ere eguzkiak gogor jotzen du, ez da? Bakizue, bero egiten duenean Afrikako bidaiaz gogoratzen naiz. Hei, gogoratzen zea, Gabonen egiten zuen beroaz? Nun? Gabonen, nun? Gabon giarte agur. Ei, Bobo, esnatu, Bobo, egunon Gabon. Ez du, barkatu. Agian, Ixiaren gana jun beharko genuke. Ixior, mesedez, Ixior, baina, Bobo, zeitea izea? Egan egiten. Orain. Eta zergatik, Ixiorren gana juteko. Batira, Ixior! Ixior! Tira, Bobo, goian! Oso ondo! Segi! Hori da! Tira! Bobo, goian! Oso ondo! Hori da, Bobo zen, bai? Zozo! Zozo! Zu hemen zaude? Zozo! Ai, eskututakin zera, ez da? Zozo! Harrapatuko zaitut, Zozo! Txon. Zozo! Hortxe zaude. Zozo! Atozona, ikusiko duzu. Zozo! Ikusiko duzu zer denau. Atozona. Zozo. Ai, hori da. Zozo! Ai. Zu ere hemen adarra jonaian, ez da? Zozo! Ta gero, txokolatezko izozkitxo bat eskatuko didazu, ez da? Zozo! Ordun txantxa gutxiago. Zozo! Ei, barkatu, nola esan duzu? Zozo. Ei, sisi esan du? Eta nola esan behar da?
Fuerteago, nola esan behar da? Hori da! Beraiek ondo egin dute. Ea, esan zuk bakarrik esan erekin. Bai? Bai. Oso ondo, orduan, pizkat gehiago. Hori da? Ze ondo, zizi. Berriz. Hei! Berriz. Oso ondo! Oso ondo! Orduan, hemendik aurrera, nola esango duzu? Zizi. Ba, oso ondo, orduan. Ikusten dut, zuk oraindik ez duzu zizi, bai esaten ikasi. Orduan, zerbait ekarri dizut ondo ikasteko. Bai, oporreta honetarako zerbait ekarri dizut bai esaten ikasteko. Bai, ikusiko duzu. Mesedez ekarri materiala ikusiko duzu. Txantxa ikusiko duzu, txantxa iko dugu. Begira, zer da. Hori da. Begira. Ziziren arbela. Adi, zizi. Az gaitezen lanean. Az gaitezen lanean. Zizi, presaude. Nola esan duzu? Zizi, ez da? Ba, orain, mesedez, irakurri. Zizi, zer jartzen du hemen? Ikusiko du, nola egin behar du. Zizi, zer jartzen du hemen? Barkatu, zizi. Ondo irakurri. Zer jartzen du hemen? Ba ez, hemen jartzen du bai. Kontxo, lasai. Nik egingo dut, lasai, hori da, berriz. Berriro. Oso ondo, berriro. Zizi, presaude. Nola esan duzu? Orduan, orain, zizi, mesedez. Irakurri, zer jartzen du hemen? Ikasiko du, ziur. Ikasiko du, ziur. Zizi, zer jartzen du hemen? Zizi, ondo irakurri. Zer jartzen du hemen? Ba, ez, hemen jartzen du, ba... Baina zer raroa da? Zer bai da raroa gertatzen ari da. Berri zeingo dugu, eta hor... Zer? Zer bai da raroa gertatzen ari dela? Nik bota ditut, paperak nik bota ditut. Berak bota dituela? Ez dakit. Berriro ingo dugu, baina zerbait arraroa ikusten baduzue, mesedez abizatu, Zizi. Presaude. Zondo. Presaude. Ez. Zer jartzen du hemen? Zizi. Ikasiko duzue. Berriro. Zizi. Zer jartzen du hemen, ikasiko du, ziur. Ikasiko du, Ba, berriro. Zizi, zer jartzen du hemen? Arrapatu zaitut, zizi. Orduan zuk horri guztiak pasabituzu, ez da? Eta hemen zer jartzen du, bai, hori nik jarri dut. Eta hemen atzean zer jartzen du? Elbi inozoa. Zuk idatzi duzu hau? Benetan? Orduan, zuk uste duzu ni Elbi inozoa naizela? Bai. Txon. Elbi inozoa? Bai. Hei! Elbi inozoa? Gai! Hei, ondo esan du. Elbi inozoa? Gai! Berriz, Elbi inozoa? Gai!
nire lepotik barre egin du, baina... Txoin, elbinozoa, gol. Elbinozoa, gol. Orduan, ikasi duzu, zizi, zuzu. Zizi benetan, elbi bai. Elbi gizajoa, gol. Eta elbinozoa, gol. Ba, tira, guazen rulotera. Agur, gol. Agararte, guazen medio zizi. Ez dago aurpetralik, ez alde batean eta ez bestean. Maite ditut ondartza paradisiako hauak. Oi. Hau bakia, nire estresa sendatzeko aproposena. Orentxe bertan erango nuke sandiazuku fresko bat. Oh my god. Hori ez da, sandiazuku! Ume petralen bat ibiliko zen hemen inguruan ez tra? Non dago ume petral hori? Hemen agertzen! Entzun aldo itxegiton, nolako puskarra botatzen dituzten turista hauek? Nik ez dut puskarrik botatzen, Hori istripu bat izan da. Nor zarete zuek? Gu, Mirri eta Txiribiton beti kampeon! Eta zu? Ni Miss Plastamara naiz, Eskozioroa, eta ez duzu seinale hori ikusi? Nongo bandera da hori? Bandera ez da bandera seinalua da. Seinale horrek izaten du, hemen ezin duzuela baloiarekin jolastu. Beraz, aldamendik berroala? Ez! Bai! Ez, Miss Plastamara. Seguratu zu? Txuku-txuku-txutxa. Kulunka goxoa. Hau zoramen, hau. Batirudi itxasontzi bat gainean noa. Laster batean benetan itxasoan nengo zara. Zegin behar duzu, Itxasora bota. Zergatik geldi. Nik esan dudalako. Barkatu, Andereño, nola da zure izena? Ni Miss Plastamara naiz, Eskoziarra. Eta ez da zu? Ni Txirri naiz. Ze izen dotora. Ze zara ondartzaina? Ez, ni bisitaria besterik ez. Egun paseatorren naiz zona ondartzara bi hauekin, badakizu, windsurf pixka bat egin, gero eguzki hartu, gero xeago paella jan. Bueno, badakizu Eskozian euri asko eta asko egiten duela, eta ona etorri naizea eguzki honekin, kolore pixka bat hartzen dudan. Pentsatzen hasian nengoan krema jarri berko dudala. Nahi baldin baduzu nik zabalduko dizut. Nire espezialitateetako bat da hori. Eskartuko nahizuke. Gurea ere bai, Txiribiton, sukaldera, biskor. Egon krema ekarriko dizu. Bai, ikusiko duzu, Miss Plastamara,
nire behatzak, pianu joleen batenak irudituko zaizkizu, Ui. Jarri. Beno, nik musika pixka bat entzungo dut. Bai, noski. Jarri. Maitea, Ixiar nahi isatoz laguntzea, mesedez. Ixiar? Zer nahi duzu, Ixiar? Paella prestagoela uste dut. Banoa. Gustatzen zaizue ensaladia errusiarra? Bai? Orain guk maionesa botako diogu, errusiarrari ez, eskoziarrari. Ziribiton! Misko! Ze falta zaio. Noski. Etxe biskat, ja. Gatza falta zaio. Xoragarria. Txibitan, zomalduk? Txirrika ikuri badatorrela ustide. Guaxen bizkor, guaxen! Txirri! Saltzitza batekin astu nauzu! Kaixo, mis, plaza mara paella oraindik ez zegoen. Emango dizut krema berriro ere? Maioneza gehiago? Baina, nik zergatik eman didazu honelako masailikoa? Nor jarri nau, ez? Eta nor jarri nau maioneza bizkarroan saltzitza banitz bezala, Barkatu, baina nik eske ez dut ulertzen zer gertatu den hemen. Tira, ni paella ikustera joan naiz, eta ez du zer ikusirik gertatu zaizunarekin? Dolo ezetz, ziur mehor eta txiribiton zu baino lagun asko zere handikoak eta leialagoak txirrara! Ez, ziur aski zinegiten izun niena izela izan, ziur izan da, hemen badakizu ondartzaten ibiltzen diran aur mukitxoietakon bat izango zen, ziur nago? Bueno, egia esan ezin du sinistu ez, zu izan zarenik ez txori benetan. Eta nik uste dut hori egin dizuten aurtxoen izenak ezagutzen ditu dela. Oraintxe ekarriko dizkizut. Nondik joan dira Mirri eta Txiribiton? Zaude pixka bat. Aizu txorri barkatu. Itzultzen zaronean, ekarriko didazu paella pixka bat. Zure desioak aginduak dira niretzat plaza gara. Aizu, señorita, gauze bat esan behar dizut. No, zerezu? Ni ondartza honetako soroslea naiz, sokorrista. Eta galdera garrantzia handiko bat egin behar dizut. Zuet, dutxatu altzara ondartzara etorri baino lehenago? Ez noski, zergatik aldetzen duzu hori? Zergatik aldetzen dudan? Aizu, ondartzana etorri baino lehenago dutxatu behar delako. Baina ez, hori igerilekuan ekitzen da ondartzan ez? Igerilekuetan eta ondartzan ere bai. Eta batez ere zu esalako zikinosak. Izu herrizko saltxitxa usaila daukazu.
Ba, naiz dutxatuko, ez horixe. Ederki, orduan geuro dutxatuko zaitu. Sorosle laguntzailea, mesedez. Dutxa! Plastamakarra, senyoritaren zat. Sorosle laguntzailea, bizkorra totzen ari da eta... Zer gertatzen da? Zer modu zaude? Ondo, bai. Zer gertatzen da? Ni hortik zera, laguntza eske deiak entzun ditut? Nua hori nintzen gaurraxika, help! Arra hemen txenengoen guzki hartzen, eta sokorrista bat etorri da esan ez, ea dutxatu nahi zen, eta nik ezetzen naizela hemen dutxatuko, eta orduan etorri da, eta urrotzakin dutxatu naute. Hondartzan sartzeko dutxatu beharra, tira, hori erokeria data. Eta holako erokeriak nidakitan biri bakarri bururatzen zaizkie. Bai, ulertzen dut. Non dira, hemen egon dira Mirri eta Txiribiton? Ekarri duzu paella? Ez, paella oraindik ez dago, baina tira, laizter egongo da, bai, lasai, baina ikusiko duzu. Atletitxurita gorria, Non ibili zarete zuek biok Mirri eta Txiribiton? Ba, jolastera joan gaituk, eta bizi hemen jolasteko asmotan gaitxaunden, baina senyorita Plasta honek esan ziuk hemen etzeola jolasterik eta orduan beste alde batera joan gaitu jolastera. Senyorita Plasta ez, Plasta Mara! Morra! Eta zer, Mirri eta Txiribiton? Beste oso bat, arrazio du Txiribitonek, eta dutxatu egin gaituk. Sorosle bi asaldu dituk, eta xantziutek, ondartza honetan eoteko dutxatu egin behar dagoela. Behar dela dutxatzea. Eta nolakoak ziren sorosle horiek? Bata, handia eta gizena eta beste txikia? Justo, alderantziz. Bata txikia eta beste handia. Txuri, ziurnako, Mirri eta Txiribiton direla, nire sorbaladana maionezaz beten nautena, eta ura bota didatera. Ziurnako. Guk ez dakigu zer dan ketxupe. Tete, Mirri eta Txiribiton. Begira, honezkero paella preste gongo da. Eta pixu handia duenez, zoazte meserez eta ekartzazue berehala. Mis plastamarak dastatu dezan. Ikusiko duzu, izu herri gustatuko zizu paella. Eta ze botatzen diozue paellari? Beno, egia esan ez dut nik egin. Gaurko paella isiarrek egin du, baina denetik dauka. Ikusiko duzu. Barazkiak, mariskoa, oiaskoa. Zerak, behatzak zurrupatzeko ainakoa da, zoragarria. Ez dut isiar ezagutzen. Isiar gure lagun handia da, izugarri. Egia esan lagun guztiakin etorri begera, kuadrilla guztia etorri da. Isiar, dantzariak, mumurroak, elbi, lurrupin. Lurrupin! Trompeta jole famatu hori. Eta non da lurrupin? Begira, orain joango nahi zaien dika, kuadrilla guztia dika, eta bereala etorriko da. Zaude Plastamara, gero arte. Plastamara? Euski hartuko dut bitartean. Paella freskue! Basakiat ez dagoela freskua, bolio, berua hola beharrik, paellak berua beharrik, baina espabilatzen zbagaitu, bera txostuko duk. Hau, bero, baina behar da, ez? Listo, tita batean hasi behar diagu jaten, Besteak, lagunak, nixer dakit, no diren. Euskalo, seguro txirri, hori biliku, plasta, marra, horren totokeri bat egiten, giziar siestan edo guzki hartzen, honena, bilatzea leku egoki bat, paella, lasai asko usteko. Nuntzik, Txiribiton boli. Paella golako maitasun egin data. Josein dekutan uste? Bilatu behar da leku egokia paella usteko. Leku altu xamarra, hola, biguintxoa, egokia. Ipurdi hori oso egokia duk. Baina hona. Txiribiton!
Kontuz erretzen du eta, Bat, bi, eta hiru. Zer gertatu da, Miss? Ai, dia errotitate. Erre. Jazz. Oh, jazz. Lasai. Dena konponduta dago. Txiribitonek dakar, Miss Plastamakarra horrek behar duen botika. Prestatu atzekaldea, mesedez. Ez zaituztet ikusi nahi, Alde! Entzun duzu ez ere esan duen, alde! Beraz, zuek erradio zue plastamarari ipurdia, baina hau zerekin egin duzue, zartakin batekin edo. Ez, hau handiegia da erredura hau. Paella ontziak. Ze, non dago paella mirrita txiribiton? Paella. Hemen txek. Paella. Zuek izan... mirrita txiribiton. Tira, my God. Erredura hau kostako zeizu sendatzen, eta plastamara nik ez daukat botikarik. Potxikarik ez, lagundu mesedez. Bai, sokorrizten gana lagunduko zaitut. Tira. My God. Beno ba, lagunok akabo altzapurruko kideen oporrak. Zubia laburra izan da, baina oso divertigarria. Eta lanera eta etxera gogotsu itzultzeko nahikoa. Zuei, laster arte, ondo izan! Altzapurru da